jokatuko da, ariketa luze, eta zaila zaitezke, kanpoak gorpuzten. Donostiarrak nagusi, ditunik ikusten, ez baldin bazaizkigu, ñoñoski hartutzen. Ez baldin bazaizkigu, ñoñoski hartutzen. Zatiak 30, errezuak 15. Aldatu dira, hemen alde zalde, gorri eta urdinak noski omen daude, baina nari zaizkigu gerrikorik gabe, gerrikorik gabe. Orain berto ario, momentu larriak, gerrikoak ez daude, desente jarriak, zeintzuk dira urdinak, zeintzuk gorriak, zeintzuk gorriak. Hemen ikusten dugu, hartalde zabala, gorri eta urdinak nahastu direla, hemen denetik dago argitan bezala, argitan bezala. Bersolaritan ere, txabit paren, talde bat handeratu behar garen, nirekin egiten dut oihartzunen alde, oihartzunen alde. Zakiak 15, errezuak 30. Zakiak 40, errezuak 30.